Bueno, arratsalde on guztioi eta eskerrik asko etortzeko. Gaur gainera euria ari du eta, eskertzen dizuegu gaurko elkarrizketara edo aurkezpenera etortzea. Gaur landuko dugun gaia politika, kazetaritza, adimen artifiziala, desinformazioen inguruan izango da, aktualitatezko gaia da. Eta hau herritartasunerako eskola irekiak antolatutako hitzaldia da, eta hau nik uste herritartasun gaia dela, ezta? Kontziente izan behar gara adimen artifizialak edo teknologia berriek izaten ari diren eragina komunikazio esparruan eta politika mailan, eta horren inguruan hausnartzen ibiliko gara gaur. Eta presentatuko dut eta aurkeztuko dut Julen Orbegozo, hori pozik nago berarekin hemen egoteko, jasagutzen ginen elkar, biok komunikazio politikoaren esparruan lan egiten dugu, eta pozik nago berarekin hemen egoteko Julen. Julen Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta doktorea da, gizarte eta komunikazio zientzien fakultatean, eta bere tesia Twitterren inguruan egin zuen, eta sare sozialen dinamikak ezagutzen ditu, eta batez ere sare sozialen dinamikak eragiten dituzten ondorioak aztertzen ibili da. Eta gure ikerketa taldearen parte da ere, eta bertan hori adimen artifiziala eta teknologien eraginean aztertzen dute edo eraginek sakontzen dute. Esan dudan moduan gaur desinformazioaren inguruan ibiliko gara, zire. Julen zure da hitza. Bale, eskerrik asko, Ainara, niretzako ere plazerra handi bat hemen egotea Gasteizen. Orain dela ja urte batzuk hemen egon nintzen 10 urte lanean, eta beti da niretzako oso pozgarria etortzea. Apur bat hemen dagoen hots giro hori hotsez jentearengatik, baina bai Bilbo eta ni Durangarra naiz. Durangon baino 3-4 gradu beti gutxiago eta fresko, heldu naizenean autobusetik jaitsi eta, ostras, hau da Gasteizko freskotasuna. Komentatzen nuen moduan lehen hemen modu informalean, niretzako, eskertuta nago antolatzaileei, eskertuta Ainarari hitzaldia antolatu dutelako, niri behintzat bizitza aldatu didalako hitzaldi honek. Eta esaten dut, inongo konpleju gabe. Niri 2 aste hauetan bizitza aldatu zait, aspaldi hitz egin genuen hitzaldi hau egin behar genuela, baina egia da, hasi nintzela prestatzen orain dela 3 aste edo, gutxi gora bera. Prestatzen serio, ordenagailu aurrean, eta orduan esan nuen, behingoz, egingo dut saiakera gauzak ondo prestatzeko, aurretik, modu ordenatuan, denborarekin gero Ainarari pasatzeko, bere iritzia jasotzeko, eta bar. Eta konturatu naiz, badagoela munduan 2 motako personak daude, batak dira hori behar dutenak, ordena, lasaitasuna, patxada, kontrastea, eta badago beste jente mota bat, eta da kaosean ondo lan egiten dutenak. Eta ni uste dut, bigarren maila honetan behintzat, nahiko kaotikoa naizela eta nahiko nahiago izaten dudala azken orduan lan egitea, eta salduko dizue segaitik. Azken orduan lan egiten dugunean, sentitzen dugulako horrelako aktibazio puntu bat, ez? Eta komentatzen nien antolatzaileei, egun hauetan izan dela, modu exageratuan nire buruan egon dela aktibazio puntu bat, ideiak sortu zaizkit, teoriak lotu ditut, adibideak ekarri ditut, nirera sartzen nintzen bakoitzean sare sozial baten, Twitterren batez ere, edo hitz egiten nuen bakoitzean lagun batekin, berriro ere sortzen zitzaidan beste adibide bat sartzeko gogoa. Gaur egon naiz kongresu batean, gaur bertan Ziberpe 2024 kongresuan Leioan, gure ikerrek antolatzen duena, eta 2 jardunaldi atzo eta gaur izan dira desinformazioa eta inteligentzia artifizialaren inguruan. Orduan, dena dago erdi koordinatuta, ezta? Orduan, niretzako hitzaldi hau ematea izan da evoluzio bat. Nien naiz berdine izango, orain dela 2 asteko Julen eta biharko Julen ez da berdine izango. Esan dizuedan arrazoi horrengatik. Eta bizitza aldatu dit, bereziki kontzientziatuta atera naizelako suertatu diren 2 ekimenengatik edo 2 evento, 2 gertaerengatik, ez? Orduan niretzako hitzaldi hau da hito importante bat, eta gainera kointziditzen du azken egunotan, azken hilabete urteetan egon diren
niretzako gure bizitzetan egon diren aldaketa, bueno, edo evento bai, gertaera importante birekin, nik uste dut danak, Valentziako danak emango duela oraindik hitz egiteko asko, eta Trumpek ere. Orduan, gertatu dira hitzaldia, gertatu da Valentzian uholdeak egon direla, eta gertatu da ere Trump berriro ere bigarren aldiz aukeratua izan dela Estatu Batuetan. Orduan, hiruki horretan, badago ere herritartasunarekin zerikusia daukan zerbait, eta da, dana horrek ikutu du bereziki herritarren bizitza, Trump arlo politikoko agintari bada, eta hitzaldiak niretzako eman dit aukera bat guzti hori ordenatzeko. Orduan, nire premisa bakarra zen, hitzaldi hau orain dela 3 aste pentsatu nuen, gero aldatu egin nuen guztiz, azken egunotan aldatu dut guztiz, bueno, guztiz edo ia guztiz, bai, diapositiba batzuk aprobetxatu ditut, baina, eta premisa bakarra zen 3 zutabe ikutxa, 3 oinarri. Bat, herritartasuna, ciudadanía gazteleraz, jentea, bestea, ikutxa hitzaldi honek ere kazetaritza, komunikabideak, eta bestea sistema politiko, alderdi politikoak eta bar. Eta hain justu, gonbidatu nindutenean, igual nintzen hainbeste hartu, baina hauek dira komunikazio publikoaren oinarriak. Teorikoek, akademiak esaten du, autorek esaten dute, komunikazio publikoak 3 zutabe dituela, ciudadanía, sistema politiko eta medios de komunikazion, bitartekaritza lan hori egiten dutenak. Orduan, horiek dira gaur ikusiko ditugun ere, edo ikutuko ditugun gauzak. Orduan, 3 anekdotak, bueno, 3 ez, gehiago. Segaitik aldatu didan bizitza, dana honek, Trumpek eta hitzaldi honek. Dana gogoratzen dut astearte gau batean, uste dut orain dela maregun edo izan zen, bai. Gehiago, 2 aste iaia, bai? 10 piko. Orduan nengoen astearte arratsaldean tokatu zen, nik asteazken goizean klasean neukan, 11etan, orduan hor egoten da beste aktibazio puntu bat, astearte arratsaldetan, pentsatzen bihar zer kontatuko dudan klasean, eta piztu nuen irratia, eta hasi ziren dana horren inguruan hitz egiten. Valentziako uholdeak. Kadena zer entzuten du normalean, ordu horretan, eta baita ere goizetan batzutan tartekatzen du, zapin apur bat egiten dut, EITB-ren medioak, kadena zer. Eta irratia entzufatu nuenean, izan zen niretzako sekulako sentsazio bat, ze gau horretan, kadena zerrek egin zuen benetako irratia. Nire Entzu zenuen. Bai, zuzenean. Oso impactante izan. Bai, Aimar Bretosek hartu zuen gidaritza, bueno, beti egoten da bera, baina bere formatu aldatu zuen eta zerbitzu publikoa izan zen irratia. Jenteak deitzen zion zuzenean, esaten, kotxe honen gainean nago, mesedez etorri nire bila, edo parkin honetan nago, ez dakite zer nire gurasoetaz galduta daude, bidali diot, eta zen sentsazio bat, ostras, prestigiatu behar dugu irratia, zerbitzu publiko moduan. Eta nik sartu nintzen hogera, inoiz baino beranduago, inoiz baino gutxiago deskantzatu nuen gau horretan, eta goizean egin nuena da, berriro ere, piztu irratia eta errelatoa nola zijoan jakin nahi nuen, eta horren irratiaren bitartez entzuten joan aktualidade puntu hori, ez? Eta autobusan montatu nintzen, eta bigarren egoera, bigarren anekdota. Autobusan montatu, ikasleekin batera, unibertsitatera, eta nire ondoko ikaslea zegoen mugikorrarekin nire moduan, baina ni nengoen engantzatuta Valentziako gertaerekin irratia entzuten eta konsultatzen mobia, eta bera zegoen, ez dakit, Georgiako saskibaloi ligako tripleak ikusten. Eta ni nengoen inpaktatuta benetan, ze ez da kritika bat, horrela dira gauzak, eta probablemente ni gaztea banitz berdina egingo nuke, baina nola ez zaitu ikutzen aktualidadeak. Evento informatibo hori, evento emozionante, impactante, afektibo hori, segaitik alboratzen duzu momentu honetan. Ni nengoenean hain impactatuta. 3. anekdota, klasean neukan saio praktiko bat, eta orduan gelatik atera, eta joan ginen EH1 dagoen, Leioan dagoen anfiteatro batera, parke batean, poesiak botatzera, zenik ematen dut komunikazion interpersonalien grupo ere, eta orduan poesiak esatea
errezitatza tokatzen zitzaien, eta bidean ni joan ikasleekin hitz egiten. Eta galdetu nien, ikusi duzue Valentzian gertatu dena, eta batek esan zidan, sí, se ha caído un puente, no? Horrela, se ha caído un puente, no? Claro, eta nik berehala esan nuen, claro, ikasle honek bere TikToka zabaldu du, eta ikusi du bideo impactante bat, zubi bat jausten, eta kito. Ez du kontestualizatu. Sin más. Bai? Gerora konturatu nintzen, esan didatelako eurek, TikToken aktibazio puntu hori danaren arira, ezela etorri asteazkenean ez ostegunean, asteburuan hasi zitzaizkiola, jenteari, bideoak heltzen. Osea, zelako logika perversoa, zeinak ez daukain beste garrantzia aktualitatea denak, informazioa denak, zer gertatu den jakitea, baizik eta bideo birala jasotzea, esango nuk ere bideo polarizatzaia jasotzea, ja polemika dagoen puntu batean, eta hori gertatu zen asteburuan, TikToken algoritmoak orduan atera zuen guztia. Bai? Laugarren anekdota, laugarren detailea, honekin lotzen dudana, nire aita operatu zuten urrengo astelenean, bueno, operazio bat rutinarioa izan behar zena, gero apur bat komplikatu zitzaion, eta azkenean ia aste guztia eman zuen ospitalean, eta joan nintzen bizita egitera bigarren edo hirugarren egunean, eta esan zidan, jo, Julen, egin behar dugu zerbait Valentziakoarekin, eta donazio bat egin behar dugu. Baina gurutze gorriari ez, ezagutzen duzu Angel Gaitan, nik ikusten ditut bere bideoak eta ezagutzen duzue? Bai. Hori da benetako aktore, agente bat, igual, hitz hauekin ez zidan esan, baina hori da benetako aktore eta agente bat, zeina konfidantza ematen didan, eta berari egingo diogu bizun bat, edo zerbait, ezaidazu nola egiten den, ze, klaro, igual berak ez ditu tresna horien manejatzen, baina badauka gogoa, eta nik enekien nor zen Angel Gaitan, eta esaten, bai, ezagutu, bidali bideoa, eta aita lasai, orai, aiz hartu mugikor orain, ni joango naiz autobusean orain bueltan, eta begiratuko du noren Angel Gaitan, lasai. Baina ere oso impactantea iruditu zitzaidan, ez? Nola nire aitak nahiago duen persona bati, zertaz ezagutzen ez duen persona bati, trajektoriarik ez daukan persona bati dirua ematea, gurutze gorria edo beste erakunde bati ematea baino. Bosgarren, zazpigarren, ez? Bueno, bosgarren anekdota da, kongresuan egon naizela egun hauetan, ikerlari batek esan duela datu importante bat eta geratu zait, 10 personatik 4 ez duela medioetan konfidantzarik. Komunikabide, tradizional komunikabide, cabecera, informativa, ez medio influencer batena edo, komunikabideengan ez dagoela konfidantzarik gizartean. 10-etik 4. Eta esan dunik, hau esaten badute inkestek, gazteen artean zenbatekoa izango da portzentai hau. Ez dakit, igual indignatuenak nagusiak dira. Baina nik uste gazteek ere, eta karo, hor kongresua entzuten zegoen gazte piloa, klase askotako, klase dinote, gela askotako, graduetako, jentea zegoen, eta hasi nintzen gogoeta egiten, eta esan duen. Jente honek, kasetaritza egin nahi duenean esaten duela, zer egin nahi du? Angel Gaitanen moduko kasetaritza komunikazioa, edo hor gonbidatu ditugun, mai honetan gonbidatu ditugun, Euskadi Irratiko, Argiako, Elujarreko, kasetariak egiten duten komunikazioa eta kasetaritza. Zer nahi dute egin gazte hauek? Eta probablemente gazte horiek nahi dutena da kamera bat hartu, joan dana jarraitzera edo gerra korresponsalak izatera, han jarri eure grabatzen eta kito. Eta hau aldaketa bada. Eta hau lotzen dut baita ere galdera batekin. Bueno, galdera ez. Nik galdera bat egiten diet kurso hasieran ikaslei eta galdetzen diet, bai, bueno, asignatura guztietako galdetzen diet. Zuek jarri hor idatziz komunikabiderik gogokoenak, edo referentziaz jarraitzen duzuen komunikabideak. Eta orain kontestuan jartzen dut, batzuk jartzen dute Twitter, edo TikTok, edo Instagram. Instagram, TikTok ez da komunikabide bat. Da plataforma bat, plataforma teknologiko bat, bitarteko teknologiko bat. Pribatua dena. Pribatua da. Eta egia da, bitartekaritza lan bat egiten duela, herritarren artean eta ebentuaren edo gertakizunaren artean, bai?
baina hor ez du inork regulatzen printzipioz. Edo regulatzen duenak algoritmoak dauzka, baina ikuspuntu pribatu eta merkantilista batek egiten du, edo beste batzuk. Bai? Orduan, hori ez da komunikabide bat, guk ezagutu dugun moduan. Bai? Eta gero, azken anekdota potente bat, benetan gogoeta eman didana, eta izan da, dana jarraitzen zegoen kazetari batek, zuzeneko bat egin zuen Antena 3, ez daki ze telebista katearekin, eta elkarrizketaren erdian, hasi zen esaten, porque esto es una mano negra, bueno, una mano negra nik esaten du, porque esto han sido los del club no sé qué, que somos demasiado en el planeta y nos quieren exterminar. Y por eso han provocado esta dana. Esto es un evento provocado. Eta nik esaten du, jode, baina, a ver, ja konspirazioa neurri honetara heltzen da, bai, heltzen da neurri honetara. Eta gero esaten duzu, ja, kontraargumentu arreza da, benetan akabatu nahi bagaituzte, 200 persona akabatzerekin ez dugu ezer egiten, 8.000 milioi gara munduan. Orduan, horrek, 6 anekdota horrek eman didate zer pentsatu, eta orduan, hauek dira, bi gertaera horiek, alde batetik danak atera dituen bulo, ez bakarrik, gero ezberdindu behar dugu fake news bat, eta ezberdindu behar dugu ere desinformazioa edo. Fake news bat da, komunikabide batean, pseudo-komunikabide batean, albiste itxura daukan kontenido bat. Eta desinformazioa da, Ángel Gaitanek esatea, es que aquí no ha venido ningún militar a trabajar. Están abandonados, hori da desinformazioa. Ze militarrak egon daitezke ondoko kalean, hor, bertan, milaka militar. Baina berak hemen botatzen du baieztapen bat eta hori zabaldu egiten da, ez? Edo desinformazioa da esatea, igual hay 800 muertos en el parking de Bonaire. Persona batek esatea hor eta jartzea, hori da desinformazioa. Eta gero, Trumpen aukeraketa benetan impactantea da ere, ze hemen konsensua dago, bereziki gure herrialde hauetan, ez dakit estatu batuetan, nik inoiz ez dut hitz egiten estatu batuetako errealidadeaz, eta ez dut esaten inoiz, nola hautatzen dute tipo hau, nik ez dut ezagutzen euren realidade, euren ikuskera, euren kosmobizioa, orduan igual izan daiteke erabat logikoa, eta nian egongo banintz igual Trump bozkatuko, nuk ez dakit. Baina hemendik denok daukago asumituta tipo hau arrazista dela, misogenoa dela, eta gezurrak esaten dituela, gezurrak. Gero kontatuko dut, gogoratu behar didazu kontatzea katuen eta haitianoen anekdota hori. Orduan, galdera da, zer gertatu da? Herritartasunaren zutabeak eta lehen komentatu dugun zutabe hauetan. Kazetaritza, politika eta herritarren artean, hiruki horretan. Zer gertatu da? Nola aldatu diren gauzak, ezta, kamarada? Ze, klaro, ni onartu behar dut, orain dela 20 urte bai, bueno, nik neuskanan, nik 52 dauzkat, neuskanan 20 urte nintzen antisistema nintzen. Nintzen alternatiboa nintzen, nahi nuen alternatiba bat eraikitzea, ez? Eta horretarako lan egiten nuen. Eta gaur egun, 10 urte beranduago naiz, komunikabide tradizionalen defendatzaia, tokatu zait, ez daki berdin zait, ABC, kadena kope, onda C, berdin zait, komunikabide guztiak defendatzen ditut EITB edozein tokitan. Laser entzuten duzu. Laser entzuten dut, bai? Nik ere. Defendatzen dut sistema politikoa, demokrazia, komatxo artean, berdin zait, bai, defendatzen dut, tokatu zait defendatzea, eta inkluso benetan, hau ja erdi parodia da, baina ez dut nire bizitza pribatua kontatuko, ez dizuet ze fede daukadan kontatuko, baina Eliza Katolikoa defendatzea ere tokatzen zait. Esateko, eske, baina ez dut egingo. Hau da erdi parodikoa, baina imaginatu tokatzen zaidala Eliza Katolikoa defendatzea. Orduan, ze aldaketa dago, klaro, esaten dut, orduan ze aldatu da nigan, ez, ni aldatu naiz, ni hormonalki aldatu naiz, nire bizitza plana aldatu da, bi seme alaba dauzkat, hori guzti aldatu da bai, baina ezke neukan alternatiba ere aldatu da. Orain dela 10 urte, igual lan egiten genuen,
alternatiba politiko batengatik zeinak aberastasunaren banaketa defendatzen zuen, parte hartzea defendatzen zuen, eske, bueno, hor daude politikoak eta igual gu nahi dugu jenteak gehiago parte hartu dezala, erabakiak gehiagoren artean hartzea, boterea herriarekin banatzea, berdintasuneko premisa batzuk zeuden, berdinagoak egin behar gara, ez? Bai emakume eta gizonen artean, eta hori zen alternatiba orain dela 10 urte, hori zen kritikoki guk nahi genuena, eta orain zein da alternatiba. Claro, sistema bota nahi duten jente horrek daukan alternatiba da politikoki ultraeskuina. Politikoki dira oligarkak. Komunikabideen ikuspegitik nire alternatiba hartan zeuden medio berriak, digitalak, bueno, ez dut propaganda egingo, okurritzen zaizki batzu, baina eldiario.es, Contesto, berdin zait, direnak, baina zeuden hor, ateratzen ziren, edo La Marea, 11 komunikabide nirekin konektatzen zutenak. Orain, ze alternatiba daukate? Ruben Gisbert, edo Gisbert, ez dakit nola esaten den, Angel Gaitan, Iker Jimenez, zerrendan lagun, Bito Kiles, horiek dira euren referente eta alternatibak eraiki nahi dutenak, ez? Eta gero nire garaian zegoen alternatiba da, ostras, ni parte hartu nahi dut espazio publiko horretan, egingo dut aktivismo digital bat, egingo dut, tuiteatuko dut, egingo dut sare bat, nire Facebookeko jentearekin, nire Twitterreko jentearekin, eta orain zer egiten dute? Alternatiba zein da? Pasatzea bulo bat nire familiako WhatsApp taldera eta kitxo. Bai? Eta hor, nahi baduzu, konektatzen dugu buloekin eta, Trumpen, gaur, eztabaida asko dauzkat jentearekin, honetaz eta... Izan dezakegu eztabaida horrein. Bai, ez kontua da, Trumpen katuarena badakizue. Bai, debate batean, berak bota zuen, izildu zaitez, zuek defendatzen dituzu haitiarrak, edo ez dakit nongoa ziren? Kontestua bizkatzen, badirudi Baltimore edo horrelako estatu batuetako hiri batean, Haitiko inmigrante asko daudela, edo immigrazio handia. Eta herri horietan edo hiri horretan buloa zen inmigrante horiek jaten zituztela bertoko edo estatu batuetako maskotak eta katuak, eta berak esan zuen debatean, no? Porque os coméis a los... Es que ingeles ez dakit, segin dute abestia eta guzti, eating the dogs and eating the cats. Haitiko jendea zuen maskotak jaten ari ditu. Hori zen, berak debate batean, telebizatu batean esan zuen astakeri edo. Bai, hori da. Bueno, maskota bat izan daiteke etxearen metafora bat, katu bat bereziki etxean daukazuna, eta orduan badatozin migranteak zure katua jaten, zure etxea familia botatzera. Ez euren metafora hori egiten zuten. Eta kazetari batek bere ordezkari bati, bere bozeramaile bati galdetu zion. Baina hau nondik atera duzue, hau benetan sinisten duzu eta esan zuen ordezkari horrek, bozeramaile horrek. Ez da sinisten dugun ala ez. Kontua da guk erabiltzen ditugula metafora batzuk errelato bat indartzeko eta helburu politiko batekin. Ostras, orduan, gezur bat ja legitimatzen ari zara, onartzen ari zara, gezurra legitimoa dela helburu politiko batzuekin. Eta hori aldaketa handi bada. Oso interesgarria iruditzen zaidure. Osea, beraiek erabiltzen dute katuaren metafora etxea izango balitz, ezta? Orduan, dago como inmigrantea zure etxea jango du, ezta? Buruan hori geratzen zaizu, osea, metafora hori oso interesgarri. Claro, hori legitimatzen da, ezta? Eta hori legitimatzen da esateko modu baten, gezurra esan daiteke, osea, gure ekosistema mediatiko honetan ja gezurra zilegia da, guk errelato bat indartu nahi dugulako eta helburu politiko batzuekin, Trumpek irabaztea, baina, klaro, hori ona ekarrita, nik diskutentzen dut jentearekin eta esaten dio jenteari, zelan sinistu alduzu tipo batek esatea 800 hildako egon direla, Bonaireko edo 500 berdin zaite, 200 hildako daudela, eta berak ikusi duela, iturri batek esan diola, militar batek, zuhiltzai batek, berdin zait, zelan sinistu alduzu. Eta gero berak repikatzen dik, ez komunikabide tradizionalek berdina bota zuten. Eta orduan ematen dit, kaptura bat,
sei komunikabiderekin esaten en Bonaire puede haber muertos. Claro, kontestoa ezberdina da, batek afirmatzen du 800 muertos eta gero ultraeskuina guztiak txiokatzen du eta heltzen da, penetratzen du hor, eta kazetari batek esaten du, bueno, pues puede haber muertos, bai? Baina persona horrek rebatitzen didana hori ere ari da esaten konspiranoikoek, bulo sortzaiek buloak sortzen dituzte, baina edabide tradizionalek ere. Berak ez du esaten ez da erabili behar gezurrik. Nik bai esaten dut, ez dela erabili behar gezurrik, eta esaten dut edabide tradizionalek akatsak egiten dituztela. Eta egon daitezkela desenfokak, egon daitezkela akatsa, baina ezberdintasun batekin protokolo bat jarraitzen dute, konsejo editorial bat dago, audientziak parte hartzen du, eta bar, etika bat dago atzean, eta bar. Bai? Orduan, nengoen esaten alternatiba bat orain dela 10 urte zein zen, eta alternatiba orain zein den. Eta hor badaude, oligarkak, esan duguna, pseudomedioak, eta bar. Hori nahi dute eraikitzea. Orduan, Trumpen kontuare nahiko kezkagarria da, Trumpek konektatu dezake Frente Atletikoko ultraeskuindar batekin, eta yoga irakasle batekin, edo etxeko andre, edo etxeko gizon batekin, edo unibertsitateko irakasle batekin, osea, oso plurala da. Bai, transversala. Transversala da. Bai. Zer egiten du? Konspiranoia hori hartzen du, desenkanto hori, puntu antisistema, osea, alternatiba eraiki nahi duen guztiarekin eta denekin konektatzen du, eta hor ere, eskerrak egin barko luke gogoeta bat, zergaitik gertatzen den hau, ez? Eta nik botatzen ditut galdera oso importante batzuk, eta dira, nor dago honen guztiaren atzean, ze helburu dauzkate desinformazioa edatzen dutenak, antolatuta daude eta nok finantzatzen ditu. Nahi baduzu gero, pasatuko gara horrekin, ez? Bai. Zer lortu nahi dute? Osea, nik egin nuen, jesarri nintzen egun baten sofan, ostegunean edo ostiralean, ordana asteartean, asteazkenean ja ondorioak, ostegunean soketik apur bat hitzartzen, eta ostiralean, asteburua heldu horretik, jesartzen da sofan, eta esaten dut, ostras, azten dira ja verifikadoreak esaten hau bulo bat izan dela, eta nik esaten dut, joder, denak sinistu ditut, denak sinistu ditut nik, sartu naiz Twitterren eta bat, eta bestea, eta arete impacto handiagokoa, bueno, egin nuen zerrenda bat, Bonairekoa, bebé rescatado de los escombros de la Dana, ez dakit ikusi zenuen, 800 coches para acompañar al rey, que nik ez dut defendatzen erregearen bizita bertara, ez diot zentsu handirik ikusten, erregeari ez dio dalako igual zentsu handirik ikusten, baina, aizu, ez du egin despliege bat, 800 poliziakotxa, benetan, eta ematen duzu defendatzen duzula, ez du egin, hau buloa da. Gehiago daude, egin nuen zerrenda bat eta ateratzen zitzaizkidan, bueno, el pantano, apurtu zela edo ireki zutela pantano bat, guzurra, el radar de Ahmed no funcionaba, verifikadore askok egin dituzte horrelako zerrendak, eta nik neuk atera nituen gehiago nire esperientzia personaletik, ez naizelako ikertzadie bat edo, hartu nuelako eta esan nuen, jode, hauek ere sinistu ditut. Buloak denak. Ni parkinekoa ere be. Sinistu nuen, bai guztiz. Bai, nik ere, eta denek sinistu genuen parkinekoa, denek. Azkenik ikusi nuen komunikabide batean, eta horri izan zen niretzat aldaketa, bueno, ya, el diario jartzen baldin badu, puede haber muertos. Puede haber muertos. Pues vaya, habrá. No se estima que hay 800 muertos, que nos lo ha dicho. Puede haber muertos, claro que sí. Hori, lotuta, Twitterreko iturri ez fidagarri batekin esaten duena, os juro que con toda la emoción del mundo, me ha comentado uno que eso va a parecer un no sé qué tal. Claro, hor begiratu zuen barruan zer gertatzen den. Behar dugu hori. Behar dugu. Eta emozionatzen gara, baina alarmak piztu behar dira. Bai? Eta zer bilatzen dute orduan jente honek? Zer bilatzen du? Antolatuta daude, denak doaz batera zerbait lortzera, jente honek bilatzen duena da deskonfiantza sortzea gizartearengan. Eta julen atera behar izatea, sistema legitimatzen, sistema defendatzen. Baina jenteak, etxeko andreak, etxeko gizonak, julen ere edozein, egotea honetaz deskonfiatzen. Ulertzen da deskonfiantzaren kontzeptua? Zure aita bera? Nire aita bera deskonfiatzen. Nire aitak eman dizkit niri
premisa eta solido batzuk, ideologia bat, eztabaidarako grin hori, pizten genuen informatiboa, eztabaidatzen genuen informatiboan gertatzen zenaz en directo eta gainera adinaren arabera gero eta enkonatuago egiten genituen eztabaidak, baina eman dit oinarri oso potente bat, oso aberats bat, eta orain berak ja desenkanto puntu horrekin, indignazio puntu horrekin, deskonfidantza sortzen du edo garatzen du bere barruan, ez? Zer da lortu nahi dutena? Deskonfidantza generatu, jenteak ez sinisteko ezergan, eta kaosa sortzeko. Egoera kaotiko bat sortzeko. Bai? Bai, eta kaos horretan, beraiek oso ondo mugitzen dira, ez daukatelako esparru etikorik, ez daukatelako, zuk lehen esan duzun moduan, ezta? Komunikabideek daukate bere kodigo etikoak, bere estilo liburuak, edo, bai, era etiko bat lan egiteko, baina, karo, kaosean, beraiek edo ultraeskuinak edo bulo hauek mugitzen dituzten pertsonek oso eroso mugitzen dira. Hori da. Orduan, eta ez ditut ja pasatuko diapositibak, ze uste dut nahiko ondo transmititzen ari garela laguntza gabe. Baina, ez dakit, bestela esan, baina kaos horretan nor mugitzen da gustora. Eta ze sare sozial esango zenukete kaos horren adibide paradigma dela. Iretxat Twitter, Twitter. Nork erosi du Twitter orain dela 2 edo 3 urte? Elon Muskek. Elon Musk da personaje bat, eta badaukat hortik ez dakit kaptura sartu doan, baina mugitzen dira bere biografo ez ofizialen arabera, mugitzen da oso ondo egoera kaotikoetan. Gustatzen zaio kaosa. Persona kaotikoa da, nire moduan txarla hau prestatzeko, baina beraia eskala handi batean delako munduko persona aberatzenetakoa, kontrolatzen ditu enpresa importanteenetakoak eta etorkizunean klabeak izango direnak. Bai, orain igual barre egiten dugu, viaje al espacio, kotxe autonomo, chip cerebral, ojo, 10 urte barru. Orduan, berak sustatzen du egoera kaotikoa. Eta sartzen da enpresa batera eta esaten du, 1000 langile daude, 500 kalera botako ditut. Berdin da, eske nik kaosa generatu nahi du segaitik. Kaosa generatzen dudana jenteak hobeto lan egiten duelako. Ikusi dut, konprobatu dut, eta aterako dut, etekin handiagoa. Eta bapatean, esaten du, kobratuko dut, pajarito azul horrengatik, kobratuko dut. Eta egoera kaotikoa bihurtzen da, ostras, nire ingenieriek ezekiten ezera, hobeto, aberse asmatzen duten. Eta erabiltzaileak kejatzen dira eta sortzen dute mastodon, baina ez dakizer. Eta orduan, bera mundu horretan oso ondo bizi da. Eta nori eman dio babesa? Trumpi, egoera kaotiko horretan. Orduan, zein da herramienta kaosa sortzeko? Twitter, eta klaro, akademiak esaten digu, hau, nire kontra, akademiak esaten digu, Twitter ez da herramienta fundamental bat, ze, klaro, Twitterren dago gizartearen 2/2. Ez dakit zuek Twitter daukazuen, bai, politizatuta zaudelako igual, zaudetelako, baina bestela da, sare bat, bueno, hor geratzen dela minoria batean, jentea dago TikToken, jentea dago Instagramen, LinkedIn gero eta gehiago. Facebooken norbait geratu da. Facebooken norbait geratu da. Eta esaten dute, Twitter da, zuei oso ondo etortzen zaizuelako ikerketak egiteko, lehen datuak lortu alzen ituztelako, eta hortik ateratzen duzue jakintza. Ez. Ja, baina eske Twitter da termometroa. Eta egoera kaotikoa sortzeko Twitter da perfektua. Besteak beste Elon Musk kudeatzen duelako. Eta orduan nire teoria da, Twitter dela herramienta politiko bat. Egoera hau sortu nahi dutenentzako. Adibide bat, gaur komentatzen lagun batekin, Twitterren jarraitzen duzu neokonspiranoia honetan sinisten duen norbait, eta, bai, ez dakit pasatu zaizuen, baina Angel Gaitan ematen diozu jarraitzea, edo gordetzen duzu bere mezu bat, berdin zait, edo Bito Kiles, beste Ruben Gisbert edo, eta bapatean zure feed hori agertzen da etengabe. Claro, eske hain ingenuak izango gara gure iritzi publikoa, gure herritartasuna sortzen ari garen honetan emateko botere hori enpresa pribatu bati, zeina dagoen kudeatuta Elon Musk bere kudeaketa egiten duena, eta gainera Trump babesten duela
gezurrari bolo-bolo usten diola, ez duela, eta berak asmatzen du sistema bat, eta da komunidadeak kontrolatuko du baiestapen hau, bulo hau edo, ez dakit ikusi duzun zelan dagoen hor, notas para la comunidad. Notas para la comunidad. Bai. Baina hau ez da, nik Julen sofan dagoena, esaten dut, ze ondo, esaten dutenak desinformazioa edatzeko dagoela Twitter, ez dakite notas para la comunidad existitzen dela. Baina badakizu hau nondi datorren, notas para la comunidad. Trump Elon Musk, binomio horrek nahiago duelako komunidadeak kontrolatzea eta ezain beste konsejo editorial batek, konsejo administratibo batek, ezain beste etika deontologika edo unibertsitate batek, horretan ez du sinisten, berak esaten du, que el pueblo regule esto, ja, baina manipulatu eta gero herria. Persuaditu eta gero herriak kudeatuko du hau. Ez du bitartekaritzarik behar. Eta oso arriskutsua da. Hor, ematen da paradoja bat, ez da? Egia da Twitter arriskutsua dela eta hor herria dagoela, baina ere bai, intermediazio lan hori egin behar dutenak ere badaude. Zinbaz, Osea, ni hori gogo eta ere, hor gu herritar moduan badaukagu gogo eta bat egiteko, ez da? Zein erantzukizun daukagun, eta kontziente izan behar gara hor, Elon Musk dela erregea, eta berak erabakiko duela, zeratarako den gure feedean edo gure. Baina ere bai, komunikabide tradizionalak daude Twitterren, eta Twitter erabiltzen dute. Beraz hor, ere bai, zer nolako ekilibrio edo bilatuko beharko genuke, ezta? Bai. Hor gogoeta ere ni egiten dute. Komunikabide tradizionalek Twitter ere plataformatzat daukate, baina galdu dute borroka erabat. Twitterren nik ikusten badute El Correoren albiste bat, edo ITBren txio bat, probablemente ez dit nire zerebroa kitxikatuko, ez da Ruben Gisbertek publikatzen duen eduki baten 2% edo 3%, ez? Ematen dio legitimidade kutsu bat, ez da? Nori, sareari. Sareari. Ja, karo, ezin dute uko egin hor dagoen publiko bati, eta baina gero eta gehiago konturatzen naiz. Nik txio bat jartzen dut, beste aldaketa bat oso importantea egon dena Twitterren, kontziente izateko, izan da, nik ikertu nuenean Twitter, funtzionatzen zuen sare baten moduan. Nik neukan sare bat nire jarraitzaileak jarraitzen dituelako eta hor ateratzen zen kontenido bat, nire jarraitzaileena. Kronologikoki gainera. Kronologikoki, eta probablemente nire jarraitzaileak ziren, nire gustoak, bai hobi aldetik eta baita ere politikoki, zirenak nik hor sare horretan jarraitzen dituen. Orduan ateratzen zitzaizkidan jente hori. Heltzen da TikToken, eta hori badauka diapositiba bat gero ikusiko duguna, TikToken iraultzaltzen da eta esaten du Twitterrek, klaro, hemen nik ez daukate ezer irabazterik. Egingo dudana da, jarraituko dut eskaintzen, ez dakit daukazuen jarrita hor, a quien sigues, o recomendaciones de Twitter. Konturatu zarete? Bai, orduan. Para ti, deitzen da. Para ti, edo a quien sigues. Eta, karo, para ti hori da, amarraldiz erakargarriago a quien sigues baino. De cajón. Eta hori da aldaketa bat, batez ere TikTokek egin duena, eta hor, para ti horretan, sortzen diren edukiak dira, erabat polarizatzaileak emozionalki eta politikoki direnak. Hor badaukat diapositiba bat, hemen teoria da, kontestuan beste minutu batzuk eta nahi baduzu irekitzen dugu, baina kontestuan jartzeko komunikabide bakoitzak ekarri ditu aldaketa iraultza, aldaketa txiki handiak, ekarri ditu imprenta, irratia, telebista jarri dezakegu hor, eta gero internet, sare sozial digitalak eta inteligentzia artifizialaren garaian gaude orain. Orduan, ze gertatu da, botere atomizazioaren aroan kokatzen garela, erlijioa, estatu alderdiak lehen markatzen zuten onerako eta txarrerako zer sinistu behar genuen, zer zen ona, zer zen txarra, nola bizi behar ginen, ni igual paradigma horretan egongo nintzen oposizioan, eta orain gertatu dela, lehen mundua ordenatzera dedikatzen zirenetik, paradigma horretatik pasatu garela mundua desordenatzera. Hau ikusten da, ja Elizan zenba jente dago Eliza baten barruan. Eta zenba jente dago Twitterren, horre, Twitterren irensten dugun movida guzti hori ez da ordenatzeko gizartea, baizik eta fase honetan desordenatzeko gizartea. Intermediazioa aipatu duguna ja
intermediazioa, kazetariek lehen komunikabidek egiten zuten intermediazioa ezabatu da, orain ja zuzenean komunikatu dezake jenteak, eta Twitter ere horretarako adibide ona da. Hor daukat Oskar Puenteren adibidea, izan delako desintermediazioaren adibide oso ona. Oskar Puentek egin du, bueno, aparte, oso ondo moldatu da Twitterren hizkuntzara, registrora, eztabaidetan sartzen zen orain dela hilabete batzuk, eta bapatan egiten du errelatoan giro bat, eta orain da dena positiboa, ez da sartzen polemiketan, eta berak bakarrik komunikatzen du komunikabiderik gabe. Osea, plataforma hori erabiltzen du, egiten duena, orduan, desintermediazio bat gertatu da, baina ez bakarrik desintermediazio bat komunikabidetan, baita ere, erlijioak egiten zuen intermediazio papel hori, ezabatu da, eta komunikabidek egiten zutena. Bai? Ze aldaketa ekarri ditu? Facebookek ekarri zituen aldaketa batzuk, eta hau Obaman ikusi genuen. Obama da paradigma, hemen egon daitezke gehiago, baina Obamak egin zuena da, lehenengo aldiz, egingo dut zerrenda bat niri militantekin, emailak bidaltzeko, guztiei, eta eurek egitea, bosgora julana, eta hor Facebookeko sarea. Facebook zen sare bat, zeinean diseinatuta zegoen gure bizitza personaletako erlazioak pasatzeko arlo digitalera. Pero jarraitzen genituen gure benetako lagunak. Unibertsitatean ez genituen ez ditugunak ikusten, pasatu delako unibertsitatea edo Erasmus joan nintzen eta bueltatzen nintzenean, 5 urte beranduago esaten nuen, ostras, jarraituko dut bera, hori zen, traslazioa sare sozial, personal, fisiko horretatik, digitalera. Gero sortu zen Twitter, eta ja Twitter zen beste movida bat, ja jarraituko du jentea, baina ez da zertan izan behar nire benetako sare sozial hori, nire familiara, nire lagunak eta bar. Eta hori ironia, polarizazioa eta bar. Gero Instagram, Twitch, eta beste sare batzuk ere egon daitezko. YouTubek popularizatu zituen zuzenekoak, Twitchek ere, gaming, osea, nik esaten dit ikaslei, sare sozial bakoitzak ekarri du aldaketa bat. Birreal, orain ere egon da modan, orain dela urte bat, birrealek zer ekarriko du, hausnartu, gogoeta egin, bai? Orduan, TikToken garaian uste genuenean geundela, bai ekarri du TikTokek entretenimiento puro y duro, izatea jente bat erabat desideologizatuta, ze Twitterren zegoen geunden jentea ideologizatutako jentea ginen. Bai. Eta TikToken... 15M garaian. 15M garaian. Egin duzuen gora... Bai, eta MeTooren garaian. Egia da. Aztertu nuela hori la manada kasua, hori dena sortu zen Twitterri esker. Bitartekoa izan zen hori lortzeko. Eta orain TikTok da bitartekoa bakarrik entretenimendu masibo eta scroll-on society hori scroll-on ez sakontzeko hori elikatzeko. Baina esango nuke politikoki ez garela heldu, bai, influentzia dauka, baina geratu garela apur bat Twitterren eraldaketa horretan. Osea, Twitter aktivismorako sarea, Twitter intoxikaziorako eta kaosa, desordena sortzeko sarea. Bai? Hor neukan, hori McLuhanen esaldi bat, pasatuko dut, McLuhanek esaten zuen, badakizu zer esaten zuen McLuhanek, ez? El medio es el mensaje, no? Ainara, zu ni baino gehiago jakingo duzu, seguramente. El medio es el mensaje, McLuhanek. El medio es el mensaje, la televisión es el mensaje. ¿Qué cambios va a traer la televisión si es el mensaje? Eta orduan esaten dunik, claro, Twitter es el mensaje, ¿qué cambios trae? Holan pentsatu behar dugu, Twitch, ¿qué cambios trae? ¿Qué cambios trae BeReal? Ze aldaketa ekartzen ditu Facebookek, el medio es el mensaje. Bai? Orduan, desinformazioa, albiste faltsuak, kazetaritza pobrea ekartzen dute, eta orduan, hau da grafiko bat, sinesgarritasuna, bapatean, egingo du hemen, ja egiten ari da, zilegitasuna berantza eta iraultza digitala gorantza doan bitartan. Eta hemen sartzen dugu ja ekuazioa inteligentzia artifiziala. Egia da, gaur egun esaten dute edukien oso porcentaje gutxi bat sortzen dela inteligentzia artifizialarekin. Euneko 10 baino gutxiago sortzen da. Baina, klaro, hasi badira sortzen honek esan nahi du, gehiago sortuko direla, imaginatu. Adibidez gaur ikusi dut, gaur ez, ikusita neukan pankarta bat, Agenda 2030 Algemesi ez, Paiportako kale batean, ez dakize berdin da, ez dut desinformatuko, parkatu, herri batean, pankarta bat, ikusi duzue, Agenda 2030, eta klaro, esaten duenik. Bulo bada edo ez da bulo bat, baina eske berdin da, deskontestualizatzea bulo bat sortzean moduko, pareko jarri dezakegu.
Eta ze inporta du Agenda 2030ko pankarta bat jartzeak? Edo jarrita bat zegoen, ez dakigu jarrita zegoen edo ez zegoen jarrita. Karo, jente honek egiten duena da deskontestualizatu eta esan Agenda 2030 da estrategia bat gu akabatzeko, edo, ez dakit. Gizakiarekin akabatzeko, Bilderberg kluba, ez dakize klubak nahi duen zerbait, orduan jartzea horrelako pankarta bada, erabat, erasokorra, eta da argumentu bat esateko denak daudela konpintzatuta. Eta orduan, hori, zelan sortu, nik esan dut, karo, bideo badago, zeinak ematen duen pankarta hori hor dagoela, eta orduan esan dut nik, orduan ez da fake bat. Persona bate grabatu du, hemen kotxak, hemen lokatza, eta hor pankarta. Ez da Photoshopekin egindako eduki bat, baina gero esaten dut, kontxo, ja, hemendik urte batxutara ere sortu halko dira bideoak ere inteligentzia artifizialarekin zeinak hori egin dezaketen. Puntu horretara, puntu psikopata horretara heldu behar gara, edo ez. Bai? Sortua dago inteligentzia artifizialarekin bideoa, nik orain esaten dute, zet, pankarta hor dago. Eta igual norbait jarri du, baina eure jokatu dute deskontestualizatzera. Hori ere bada estrategia bat. Erakundekiko konfidantza erori da, ondorioz, hor jarri ditut Parlamento Español, medios de comunicación, Gobierno de España, partidos políticos, gero eta nagusiago jentea, gero eta konfidantza gehiago dauka erakunde hauekiko, beraz, gazteek, gero eta gehiago pairatzen dute desinformazioaren ondorio hau. Nik orain nola azalduko diot 20 urteko persona bati sinistu behar duela gure sistema politikoan. Hasi nintzen ematen komunikazio publikoaren zuzendaritza orain dela 6-7 urte, eta ja kostatzen zitzaidan. Hemen dator friki bat, politika hitz egitera, gustatzen zaiona politika, defendatzen duena alderdi politikoa, naiz eta bere aurkako alderdi izan, berak legitimatzen ditu, eta orain? Nola joango naiz ni mezu horrekin? Gero eta gazteago, gero eta konfidantza gutxiago erakundekiko. Hor daude gainera, 3 estamento, ONGs, gero ez dakiz jartzen duen, empresas, medios de comunicación y gobierno, 4 erakundea, 4 erakundeak kasunetan, baina 3 dira guretzako importanteak, zelan da, ez dutena jenteak ez duena sinisten. Bai? Eta hemen kokatzen gara. Hauek dira desinformatzaile kasu batzuk. Adibidez, Bito Kiles ezagutzen duzue, Ruben Gisbert, Iker Jimenez, Bertran Endongo. Ni gustatuko litzaidake denak ezagutzea, baina gehiago egongo dira, Angel Gaitan, adibidez. Bueno, desinformatzaileak, nik ez dut desinformatuko, ez dakit zehazki Angel Gaitanek ze kontatzen duen, baina badakit jokabide batzuk eukin dituela kaos hau sortzeko moduko jokabideak. Eta bat da esatea, ez dakit Gurutze Gorria zehazki aipatzen duen, baina erakunde horiek lapurtuko dizute dirua, eman niri dirua. Donazioak nik eramango ditut, eta gero badakizue movida batean sartu dela, ze klaro, orain, eskatu diote, hau ez duzu egin modu legalean. Sin más, orduan nik hor sartuko nuke. Eta gero badago, fenomeno importante badela Telegram kanalak. Nik nire Telegram jarri dut, ez nahi sartzen askotan, baina hor ikusten duzu Bito Kiles, Albise Perez, hor daukate euren kanala, eta karo, hori da ere, sekulako modu bat jenteari desinformazio hori edatzeko. Eta gero jarri ditut perfil fake batzuk. Hor dago, hau atxo Carmela Ríos divulgatzaileak ez dakit ezagutzen duzuen, gomendagarria da Carmela Ríos, Twitterren jarraitza eta berak aipatu zituen nola horrelako perfilak, hau da ustezko Podemoseko militante bat. Eta egiten duena da, botatzen ditu mezu batzuk, baina bapatean soltatzen ditu batzuk oso iraingarriak. Eta karo, itxi beharko liokete kontua, baina jartzen duenez satira, edo ironia, ja, ez dio, egin aldu, zelan da, apropiación de identidad falsa, edo identidad falsa bat, baina jarri behar du satira, eta orain konektatzen duen horrekin, askotan agertzen dira, jo, Carmela, zelan da, bueno, Ayuso satira, eta orduan ja esan alduzu edo zer gauza, hori, Twitterren gaur egungo arautegiarekin onartzen da, bai? Klaro, baina hau, Jacinta honen txio bat hartzen du nik arratsaldeko 8:30 nekatuta nagoen edo 9:00 sofan, ikusten duto bere mezu bat, eta ni ez noa bere perfilera esatera, eske tipa hau da intoxikatzaile bat, profesioz da intoxikatzaile bat,
eta gainera onartzen du intoxikatzailea dela. Eta horrela mugitzen dira horrelako perfil asko, bai? Berriro ere, zer egiteko, kaosa sortzeko. Kaosa, ez sinistu ezertan. Eta orduan, heltzen gara demokrazia edo sistema politiko honetara, ez? Eraginetara. Eta, ez dakit, hau, igual Ainara zuk topatuko duzu hildo konexio bat euren artean. Baina nik esango nuke hori oligarkak direla, outsiderrak, baina kaotikoak. Gizon nagusiak, dira hirurak. Bai, baina zuk esan duzu, ni uste dut klabea hor dagoela. Kaosean ondo mugitzen diren gizonak dira, ezta? Eta gainera, nola esan, beren burua edo beren karrera politikoa egin dute mesfidantza generatzen, ezta? Trumpen moduan badakigu zer esaten duen komunikabideen inguruan, zer esaten duen demokraziaren inguruan, Milleiren kasuan bere sistema politiko guztia edo estatu guztia jartzen zuen kolokan, ministerio guzti hauek ez dute zertarako balio, hori esaten zuen. Eta, Bolsonaro, más o menos parecido, ezta? Ni uste dut klabea dela, zuk esan duzun moduan, kaosa generatzen dute, kaosean oso ondo mugitzen direlako. Eta honen sozioak edo dira, Meloni, claro, eta honen ondoan, Meloni, gehiago, Viktor Orban, horra noa. Ez que Abascal da honen aurrean da suabe bat, eta horregaitik oraindik ez du benetan altxatu altxatu ditu bere goa, gero hortik da, bilez, baina nire galdera da, benetan botatzen baditu horrelako baiestapen potoloak, gezurra esaten badu holan bere estrategia politiko-komunikatibo handien moduan, lortuko te du benetan iraultzea panorama eta lortzea boterea. Ez dakit nolatera alzaion apustua, baina nik, ez dizkiot aholkuak emango, ez dizkiodalako aholkuak eman nahi, baina hauei ondo joan zaie. Bai, eta batez ere, zuk ez dakit zagutuko duzu La Ventana de Overton teoria. Nik uste dut hauek eta batez ere Abascal saiatzen dela, La Ventana de Overton da, komunikazio politikoan erabiltzen dugun teoria bat da, eta honen arabera, adibidez, Abascal esan dezake, Trumpek esan zuen, eta esan dezake, kazetari guztiak hiltzen badira niri bost. Hori da, izugarrizko astakeria, ezta? Eta astakeri hori hemen dago, izugarrizko astakeria. Baina hori esan eta gero, esaten du, kazetari guztiak kartzelatuko nituzke. Eta astakeri hori ez dago hemen, poco más aceptable hori esatea. Hau da, La Ventana de Overton egiten duena da, eta hauek erabiltzen duten teoria da, eta Abascalek ere saiakerak egin ditu, astakeririk nagusien esaten du, eta gero pixkat astakeri apalagoa edo esaten du, eta hori da, está en el límite lo aceptable. Sobre matar o encarcelar a un periodista, encarcelar no es tan malo, ¿está? Horretan mugitzen dira, eta kaos horretan, La Ventana de Overton edo teoria hau aplikatzea oso erraz egiten zaio. Hori da. Horretaz nengoen Juanekin gaur hitz egiten, ze muga han jartzen badute gero, onantzago badatoz ere, ja muga oso urrun jarri dute. Marra gorri hori oso urrun jarri dute. Orduan, hauen aurrean, ni topatzen naiz orain momentu batean zeinean filtro guztiak pasatu dituen edozein politikari defendatzen dut. Ezker Eskuin, zentro eta... Baina, behintzat filtroak pasatu ditu. Eta filtroak dira, pobreak, filtroak dira aldatu beharrekoak, kritikatu ditzakegu filtroak, foroak, ez daki, sistema guztiak kritikatu dezakegu, baina benetan nago kontzientziatuta esateko defendatu behar ditut. Defendatu behar ditut, alternatiba hori delako. Direlako, momentu honetan, oligarka batzuk, zeinak botere guztia daukaten, ez botere igual, parlamentuak eta, baina daukate boterea teknologikoa ere badaukate boterea. Hortik badauka diapositiba bat, baina Elon Musk da Trumpen kanpainan papel importante bat eukin duen personajea, baina ez dakit non dagoen, baina badago beste bat, beste enpresa teknologiko dago beste buru bat izan dena ere parte hartu duena bere kanpainan. Jeff Bezos uste du dela, Jeff Bezos izan daiteke? Ez dakit, orain ikusiko dugu. Beitu, jarraituko dut azkar-azkar. Zer egin behar da, garai bateko politika gintzaia pasatu da, hori esaldi hori, el fútbol de antes era mejor,
la política de antes era mejor, el periodismo de antes era mejor, ez da itxuliko, oso nostalgikoa naiz ni, baina ez da itxuliko Julen, aldatu dira garaiak eta moldatu beharko gara. Zer egin behar da? Belaunaldien filosofia ulertu behar dugu nire semeak ez duela kontsumituko aktualidadea ni konsumitzen dudan moduan, ez dituela medio berria, eta hori lehen ere holan zen, baina aldaketa batekin, lehen nire aita influentzia bat zen niretzako, eta nire aitite. Hor zegoen, enuen nahi jarraitu, baina zerbait geratzen zitzaidan. Eta joan behar nintzen, eta orain dela urte, erromerietara joaten bazen nirama nire gazteak ere joaten ziren, eta tradizio batzuk mantentzen zituzten. Gaur egun aldrebez da. 12 urteko, 14 urteko mutiko bat edo neskato bat hasten da TikTok erabiltzen, eta nire amak ja bidaltzen dizkin nire TikTokak. Nire ama hasi da erabiltzen TikTok, 70 urterekin. Baina nire semeak ez da hurbiltzen egunkari batera. Hori da, belaunaldien arteko desoreka hori. Kazetaritza informazioa babestu behar dut, edozein kazetari zen nahi dut. Kazetari, benetako kazetari bat, gardena, bere nik lehen igual izan ezaken, ez ditut izenak emango, baina periodiko batzuen kaptura batzuk eramatea klasera, erreparoak nituen, esateko, eta hori da zure iturria, eta orain ja, esaten dut, berdin zait. Komunikabide bada. Bera arrazoia dauzka titular hau egiteko, eta niri balio badit, balio dit. Subiranotasun teknologikoa bultzatu behar da, hau importantea da, ze oraindik ez dut ulertzen nola, hori, usten dugun, jarri ditut gero bi adibide, baina bat, nire seme-alaben korreoa dago Gmailekin lotuta. Eskolako korreoa. Eskolako korreoa. Derrigortzen dituztez, 4 urterekin korreo bat egitera, eta hori Gmail bada. Google da. Eta esaten dut, ez gara gai, herri moduan, estatu moduan, berdin zait, guk egiteko gure sare propio bat, gure sistema propio bat, gure informatika propioa garatzeko. Nire korreoa, EHUkoa, Outlookena da. Badakit inorez dela egongo nire korreoak espiatzen, baina, erregla bardinean, ez dakit Twitterrek biak ateratzen badu sistema paralelo bat, komunidadea komentatzeko gauzak, igual errektoreari okurritzen zaioa, hartuko dugu ideia hau, eta hor sartuko gara, ez parkatu, soberania teknologikoa bultzatu behar dugu, ez dakit nola, ez naiz informatikaria, baina, eta gero algoritmoen transparentzia, eta Twitterri eskatu alzaio, bihar esatea, egin publiko zure algoritmoak, rekomendazio algoritmoak, eta punto, Europako legeak etorri daitezke edo. Eta gero botereguneak borrokatu behar dira. Osea, Ruben Gisbert bat badago sortu behar dugu beste alternatiba bat, bere termino antzekoetan, ez desinformatzea, baina bai hor egon behar dena. Hor egon behar dena, ezagutu behar duena inpaktua sortzen, ezagutu behar duena galdu gabe bere kriterioa, bere kredibilidadea eta baina boteregune hori Twitter dela edo sareak direla boteregune bat, horre borrokatu behar dira. Eske guk daukagu jentea parlamentuetan, eta orain distantzia laburra daukat, hemendik Gasteizera. Lehen lan egiten nuen hor, 10 urte, gero urrundu egin naiz pilo bat, eta orain berriro nator eta esan dut, hor zaudete parlamentu batean, baina ez daukazu eraginik. Ni nengoenean lanean eragina zen txikia. Nire amak ikusten zuen igual teleberria eta esaten zuen, ikusi dut zerbait pasatu dela hor, ze guapo atera den hau, eta baina ama zer eztabaidatu da, ez dakit. Bueno, hitzen bat, Osakidetza, bale, oso ondo. Hori boteregune bat zen, baina horrek ja ez dauka trascendentziarik. Orduan, badaude beste boteregune batzuk eta borrokatu egin berria, baina esan behar zaie politikari, ez egon lasai, ez egon posik zuen tokietan, egon keskatuta, eta atera kanpora. Bueno, erabiliko dute Twitterta. Denboraz pizkat motz gabiltza. Bai. Ni, eskema honen inguruan, nik uste dut badaukagula egiteko guztion artean, eta gainera gutxi gauden, ez? Gogoetatxo bat. Niri, eta gogoeta hori pizkat abiaratzeko edo, planteatzen dizuet. Jasangarria da demokrazia moduan edo subiranotasun hau ez izatea, esan nahi dut. Jasangarria da gure agora publikoa edo gure debate publikoa Elon Musken eskuetan uste. Nora eramango gaituen
eromango gaitu hori. Eta hemen, herritartasun eskolan gaude, ganez, edo, horren inguruan interesatzen zait pizkat zuen iritzia jasotzea edo zer, nola ikusten duzuen zuek hori. Osea, jasangarria da guk, hemen, etxe bizitza politikaen inguruko debatea Twitterren ematea. Zeren eta gero politikariek hor Twitterren gertatzen dena jasotzen dute. Eta horren inguruko gauzak ere beraien eragina daukatu. Eta hori horrela da, eta zutiak iko duzu baino beto. Eta komunikabideek ere Twitterren ematen diren iritziak eta logikak jasotzen dituzte. Hau da, Julenek esan duen moduan demokraziaren oinarri diren horiek Twitterren logiketan jarduten dute. Hori jasangarria da, edo guk herritar moduan nola zein erantzun eman behar diogu. Kritikoak izan, esan, nahi baduzue bota pikutara esan dugun guztia eta esan, enago ados. Twitter ritzi, parlamentuetara joatea astero herritar moduan, parlamentura ezin ezketara joan, udaletxeetara bai, udaletxera joan behar naiz astero edo bi astero ematen diren debateetara parte hartzera, zer egin behar dugu gu herritar moduan zer. Honain bertan, debate publikoa Elon Musken eskuan, usten ere. Eta hori jasangarria da? Oso zaila da, baina gu guztion artean pizkat gogo eta izateko da zuen ditzea pizkat jasotu. Bota lasai, Rebainoa kontrolatzen dute pastorek, Trump eta hauek, ezta? Bai, Holanda. Bai, bereik erabakitzen dute, zer agertzen den zure fean, ezta? Edo zure, nik orain mobila hartzen baldin badut, zer agertuko zait, beraien erabakia. Oda, nik non jartzen duen atentzioa, beraien erabakia. Eta beraiek ez dute, zira hauteskundeetara aurkeztu, ezta? Beste zerbait daukazu komentatzeko? Bota lasai, bota, iritziak, guke. De hecho, hori horretarako gaudere, joenik... Ikasten ari gara, esan duzun moduan hau prestatzen... Nik asko ikasi dut, eta gainera ponderatzen badut zer iritzi daukazuen, gehiago. Zean ikusten duzue, ez? Bai. Bueno. Esan duzulen Twitterre zen aukela. Vale, ados orduan. Bai, Julenek esaten zuen alza, pero subiratasun hori. Bai, ez. Zegoen saiakera bat mastodon sortu zen hor, baina, klaro. Niri gaur esan dit gure lagun batek, komunan daukagun hori, Valentzian dago lagun batek esan dit. Tengo unas ganas de cerrar mi cuenta de Twitter y irme a otra, no sea, mastodon, todo lo que sea, eta nik ez diote zer esan zen, nik onartzen dut ez dudala nire Twitter kontua itxiko, zen niretzako oso divertigarria da. Nire aizialdiko parte bat da Twitter, ni tragedia bat da Twitter izten badute. Nik Twitterren dauzkat bi gauza. Bata da, hori, politika kontuak, horrelako jasotzen dituan mezuak, eta bestea da txirrindularitza. Ni apasionatu bat naizelako. Eta Twitterrek lagundu dit ni gehiago apasionatzera txirrindularitzarekin. Eta orduan badaukat nire aizialdirako lema bat, badaukat objektibo bat egunero zerbait ikustea txirrindularitzaz, eta orduan Twitterri eskertu egin behar diot hori. Mastodontera badanoa ez daki segertatuko da, ni engantzatuta nago Twitter. Orduan oso zaila da, zuk esan duzu moduan zerbait paraleloa sortzea. Gizakiak bilatzen dugulako inpaktu emozionala eta hori lortzen dugu Twitterren. Bai txirrindularitza nire kasuan, horren inguruan, eta baita ere politikoki sortzen diren mezuekin. Orduan, pasatuko dut hau azkar eta ja bukatzen joango gara nahi baduzu. Jarri dute, kazetaritza prestigiatu, subirautza teknologikoa aipatu duguna,
botereguneak eta indar korrelazioak horren arabera, claro, bai, hau da ideia bat eta da, hemen, bai, agur, hemen badago, niretzako eskerrik asko etortzearren zelan da, bai, gure aktivista perfilan edo lehen zegoen manifa batera joatea edo dena alakoa, ez? Orain ja nik uste dut gaur konbentzituta atera bar garela, adibidez, familian ikusten dugunean horrelako mezu bat eta guk susmoa daukagunean desinformatiboa izan aldela edo fake bat izan edo bulo bat izan daitekela, zuzenean kontrastatu eta esan zure koinatuari. Barkatu baina hau bulo bada eta zure nire emazteak esan, ez baina nik honetan militatzen dut. Honetan militatzen dut eta da zerbait egin behar duguna. Edo kuadriako txatean zerbait jasotzen dugu eta esaten dugu, hau deskontestualizatuta dago, emango dut kontestu bat. Nik uste dut, hemendik atera bargarela hori egiten. Naiz eta koinatua gurekin azarratu. Ze esaten du, jode, jazta el Pepito Grillo, baina ze zoriontxoa ginen zuk itxegin aurretik, jode. Segaitik kendu diguzu ilusio bat, hau benetakoa zena, ez? Orduan, hor, esaten dut, gaur egun ari gara borroka galtzen, esango nuke gehiago dagoela konspiranoia, sinesgarritasuna galdu duten jentea gehiago dela, eta borrokatu behar duguna da hor dagoen, zentroan dagoen jente hori. Niraita. Niraitak urrengo gunean ez, baina urrengoan bidali zuen beste mezu bat familiako txatera esaten la importancia de los medios de comunicación en esta movida, dolako zerbait esateko, joder, eskerrak, hau erreza izan da, bat konbentzitu dut, gehiago kostatuko zait beste jente bat, baina egingo dut, ez? Hor dago jente bat, ez hotzez bero, bueno, pues, jasotzen dudana, eta hori atrapatu behar dugu guretzako. Konspiranoikoak, deslegitimizio bilatzen dutenak, benetan indignatuta daudenak zeinak alternatiba hori raroa eta kaotiko abiatzen dutenak, horrek dira, ez dakit nola egiten den, horrek ez dakit nola konbentzituko ditugun. Ez du balio askotan argumentuak ematea, eurek ari dilako pentsatzen beste kabe batean, baina hor erdian dagoen jentea bai, lortu aldugu. Eta gero, nahi nuen komentatu, topatzen dudan hori, ez dakit ikusi zuen konspiranoikos programa, La Sextan, kointziditu du ere, ona etorri naizela eta asteburuan ikusi nuela danaren inguruko bere, bueno, programa, claro, nire galdera da, balio du zerbaitetarako? Hau da, nire garaian hitz egiten genuenan abiadura handiko trena, ez dakiz ere, esklusiba bat, eta saltzen genion gure soka politikoaren komunikabide bati, eta esaten duzu, zertarako, zure jentea ja konbentzituta dago. Konspiranoikos programa Antena 3-en edo La Sextan, ez dakit non ematen duten, eta esaten du nik, jode, ze ona, tio, hau bidaliko diot konspiranoiko bati edo deslegitimatzen duen bati, eta esaten dut, ez du zertarako balio. Ez du ezertarako balio, beste kanal batean hitz egin behar diozu, beste registro batekin, beste modu batera. Segaitik ez du balio, esaten du direktamente, hau non emititzen da, La Sextan, komunikabide guztiak erosita daude, fuera, jazta, botatzen dizu argumentua. Ez duzu konbentzituko. Orduan, honek ez dut uste askorik, eta honek ere ez, kezi maldita, neutral, hauek guztia daude erosita, eurentzako. Ulertzen da paradigma hori, orduan, zer egingo dugu, esatea, desmentido bat atera da, nork atera du, maldita. Edo ez dakinok, financiados, no sé qué, pesebristas, eurek ere gezurra, bueno, ez du zertarako balio. Eta gero, ez dakit hemendik, bai geratu naiz gogoarekin, bai hau, demokaosa deitu dio dana, ez? Eta Big Tech gobernuak. Honetaz hitz egin dugu orduan, osea, kontziente izan bar gara, ja bukatzeko, minutu batean. Ezke, izteti date hitz egiten niego naiz parlamentuan urte batzuk, entzuten, asko, eta baten didate aukera eta esaten dut, bota behar dudena, eta ulertu behar duzue denpora asko naizela pentsatzen honetaz, ja baretuko naiz, gero autobusean ja beste gauza batez. A ber, ikusi behar dugu, Trump ikusten dugunan ikusi behar dugu Elon Musk bere ondoan, eta kontrolatzen da guztia. Eta ja hasi ginen Steve Bannonekin, lehenengo fase honetan, ez dakit ezagutzen duzuen Steve Bannon, baina da, batez ere Facebooken bitartez Brexita bultzatu zuen, ultraeskuineko tipo bat, zeinak zeukan enpresa bat,
orduan lortu zituen jentearen datuak, gero, mezu personalizatuak emateko Brexitaren inguruan. Osea, zuri interesatzen zaizu, ez dakite, zuri beldurra ematen dizu immigrazioa, ezta? Immigrazioak, zuri immigrazioarekin, zuri, ez dakit, genero politikak eta zuri genero politika. Orduan, eurek, jenteak, Facebooken bitartez erantzuten zuen kuestionario bat, bera jasotzen zuen datu hori, sortzen zituen perfil berezituak, eta orduan, mezu segmentatu bat zuretzako eta zuretzako. Hori zen Steve Bannon, Brexit, eta uste dut Trumpen orbitan edo egon zela, baina zen 1.0. 2016, orain dela 8 urte, fase 1.0 de la inteligencia artificial, segmentación, horrelako mezu fake, personal desinformazioa eta bar. Eta orain gaude, bigarren puntu honetan, eta da, directamente Trumpek eta Elon Musk daukatela aliantza bat, eta orain Trumpek, Elon Muskek esaten dionen, oye, no hay que regular los contenidos, Trumpek esango du, vale. Oye, no hay que, no sé qué, o la, bueno, tax free edo, zuk esaten duzuna, Elon, nahi duzuna, vale, hor aliantza badago, orduan nik deitzen diot Demokausa eta Big Tech gobernuak, eta hor badago beste tipo bat, Peter Thiel, ez dakit, ez dut irakurtzen orain, baina dauka jabetzan beste enpresa batzuk dauzka, direla PayPal, Facebook, Tesla, Uber, Airbnb, SpaceX. Está detrás de esas empresas. Eta hau izan da ere, kanpainan berarekin lan egin duen tipo bat. Orduan, lehen igual bilatzen zituzten magnateak, petrolioaren mundukoak edo bankeroak eta horrelako aliantzak, eta orain topatzen dituzte teknologika handietako jentea topatzen dute, bilatzen dute. Eta honekin, pues, nik esango nuke, eta gero jarri ditut, kaptura batzuk zelan Elon Muskek esaten duela legacy media horrek, edo media tradizionalak, ez dutela zertarako balio eta gezurrak esaten dituztela. Orduan, eta Trumpek ere esaten du askotan, ez? Zuk esan duzun kazetariak ez daki zer, hori Trumpek ere askotan esan du. Eta eske da rollo bat oso potentea, ze, klaro, esaten du Trumpek eta jenteak Trumpi sinisten dio, goratzen naiz behin botazuela kazetari bat, bere prentsaurreko batetik sortu zutela hor polemika bat, itzela kazetari bat, repregunta, eta azkenean papela galdu zituen. Eta jenteak Trump sinisten du. Eta gero, korreoko albiste, iritsi artikulu polit bat irakurri nuen ospitalan nengoela, eta esaten du. Es difícil asumirlo, pero puede que la verdad, la propiedad de inmutabilidad de una determinada realidad ya no exista. O sea, la verdad. Si la verdad se construye con información y la información digital es manipulable, tal vez la verdad del futuro sea multiforme, cuanto menos relativa. Eta hau da gogorra. Egia zer den, eta hau postegiaren arotik orain dela urte batzu ja badakigu, baina ja egia zer den ez du Eliza Katolikoak esango. Las redes no son democráticas y no proporcionan libertad al individuo ni a la sociedad. La información que los algoritmos priorizan para los segundos de atención limitada que el usuario indica cada contenido es el engagement. Y se ha descubierto que los contenidos que maximizan el tiempo de conexión son los más extremos, badakigu, los más adictivos. Eta bukatzeko, hau da Andrés Montero idatzitako artikulu bat, El Correón. Es decir, los algoritmos están programados para crear adictos digitales y la droga mental que más engancha no es la verdad sino la ficción. En 30 años Trump nos parecerá un demócrata radical comparado con los gobernantes. Hau da importantea. Nos parecerá, zuk esan duzuna, un demócrata radical comparado con los gobernantes que nos vendrán a través de los algoritmos de Silicon Valley eta bar. O sea, Trump, orain uste duguna hemen dagoela, etorri daiteke beste bat han egotea eta esatea, ostia, Trump esen hain txarra. Honekin itxi nahi nuen, ez dakit ze ideia falta zaidan, bururatu zait itxiera bat, baina ahaztu zaida. Hau, eskat guk esan dako asko konprimitzen duela, ezta? Zubira irakurri duzun hau, azken hau, oso interesgarria. Egia eta gezurra. Hori. Egia gezurra, hori, mundu fikzioa eta realidadea. Nire ikasleekin, esaten diet, guretzako, zegoen hor, badaude bi mundu, fikzioa eta realidadea. Bapatean ikusten dut Twitterren iragarki bat, ez dakit, dron batzuen txapelketa bat dagoela, eta esaten dut, nire buruan esaten dut, oso bisuala eta esaten dut, hau zer da, fikziozko serie bat, edo da, benetan egiten den dronen txapelketa bat adibidea jartxarren, eta
niretzako importantea da jakitea zer den fikzio de realidadea. Edo hitz egiten didan persona telefonoaren bestaldean zer den bot bat edo den realidadea. Eta nire amarentzako ere, baina generazio berrientzako berdin da edo arriskori daukagu. Berdin da fikzioa den edo realidadea. Influencer bat benetan existitzen den edo den avatar bat. Berdin da. Disfrutarazten banau niri berdin zait. Orduan, hor rollo kaotiko eta paranoiko bat sortu dezakegu, ze, klaro, norbaitek benetan sortzen badu fikzio alternatibo bat, dana bat fikziozkoa mundu paralelo batean gertatzen ez dena gure ikuspegitik, baina gazteek esaten dutena, bueno, baina ni mobilean noa hurrengo egunean edo jarraitzen NBA-ko tripleak eta bapatan konektatzen dut dana fiktizio horrekin. Ja, baina badakizu ez dela gertatu. Baina berdin zaite, entretenimenduzko produktua da. Eta da adibidez estremo bat, baina adibidez futbol arlora eramaten badugu, sortu daiteke orain La Liga bat virtuala, zeinan ez dauden jolasten benetan, bueno, hori bideojokoekin gertatzen da. Baina ja esan nahi dut, bideojokoak izaten badira benetan, beste esparru batzuetara zabaltzen dira, edo beste gai batzuk jorratzen badituzte eta bar, eta sortzen bada mundu paralelo bat. Ez dakite, hori da kontua, egia gezurra, kemaz da. Eta gertatu da ez da gertatu, bueno, ni berdin zait, divertitzen dau. Eta horrekin ja bukatzen dut. Zerbait optimista egian esan beharko genu. Esan zuk. Bueno, a ber, egia da, eta ni, nola esan, egia da, batez ere jende gazteak informazio politikoa da informazio soziala jasotzen ari dela sare sozialen bitartez, mobilaren bitartez, baina, bueno, jende gazteak beste historiaren momentu batzuetan eraldaketa egin ditu. Nio pixkat, jende gazteak kontzientzia hartuko duen hemendik aurrera edo, baina nio jarriko nuke esperantza eta agian jende gazte horiek guzti hori pixkat buelta ematea edo pixkat apaltzea, nio hor daukat pixkat esperantza jarriko. Jende gazteak beste historiako momentu askoetan buelta ematea. Bai, desde luego ni ez naiz kritikoa gazte jentearekin, beti jartzen dut gaztearen adibidea ikusteko belaunaldi aldaketa bat dagoela, niretzako, eta jartzen badut adibide bat, persona gazte batena, igual paradigmatikoa txate hartu dezakedana, baina ez da kritika moduan, ez dut esan nahi, hori gazteak desideologizatuta daudela, egiten dutela erabida txarra sareetan, eta, sin más, da, beti jartzearen belaunaldia, nire gurasoen belaunaldia, nirea 52 urte eta gero gazteak, ikusten ditudan adibide batzuk eta hola. Zerbait aldetzeko edo, gogo eta botatzeko? Pues bien, kazetaritza fikzioaren garaipenean errealitatearen devaluazioa. Bueno, hori. Oso ondo. Eskerrik asko, eta joan hemendik apur bat militatzen honetan, ni benetan bi aste hauetan egin naizela militantea, orain dela aste batzuk paso egiten nuen. Osea, que animo.